Arratsaldeon, lehenengoz eta behin, eskerrik asko gaur Bilboko kaleak hartu eta bete dituzuen herritar guztioi. Gaurkoan, milaka eta milaka herritarrok Euskal Herriko lurralde guztietatik etorrita, bakea eta normalizazio politikoa bilatzen dituen prozesu honi bultzada ederra eman diogulako. Gernikako akordioa izenpetu dugun eragile politiko, sindikal eta soziolog Euskal Herrian abian den prozesua konponbide osoa ekarri behar digula esana dugu. Gatazkaren gako guztiei, haren zio eta ondorio guztiei, aterabidea eman behar dien konponbidea. Nazioarteko konferentzia zabaldutako lehioa, Euskal Herria haize berriak ekarriz, gatazkaren ondorioei eta haren iturburu politikoei aterabidea emateko proposamen zehatzak egin zituen. Gure iritziz, proposamen horiexek Euskal Herriko gatazka politikoa konpontzeko eta Euskal Herrian inoiz ezagutu ez dugun bake egoera iraunkorra sor dadin konponbide osoa, demokratikoa, elkarrizketatua eta galtzailerik gabekoa susta dezakete. Hala ere, proposamen horiek ez dira inora joango mezu horien hartzaile guztiek positiboki erantzun ezean. Eta dagoeneko erantzun egin du. Zalantzarik gabe, etaren erabakia eszenatoki politiko berria sortu du. Gure bizitzan ezagutu ez dugun egoera itxaropentsua ekarriz. Eta berri pozgarria eman die Euskal Herritarrei. Bake egoera batera hurbilarazten gaituen berria eskainiz. Baina etaren erabakia eragile eta herritar guztion ardurarako deiada ezin ganbiagoa da. Normalizazio bidean, Gernikako akordioak ezarritako ibilbide horrian, mugarri zehatzak ditugu. Euskal preso politikoei dagozkien oinarrizko eskubideekiko errespetua. Erakunde politiko guztien legalizazioa. Eraso eta epaiketa politiko guztien amaiera. Eta biktima guztiekiko aitortza besteak beste. Baina eszenatoki politiko berri honetan beste aurrera pauso batzuk emateko aukera zabaldu zaigu. Eta ezin dezakegu aukera historiko hau alferri galdu. Horregatik, Frantziak naiz Espainiar estatuai konfrontazio armatuak hamarkadetan utzitako ondorio lazgarriei aterabiderik emateko lehenbailen etarekin ezer eta mintza daitezen deia egin nahi diegu. Muin politikoari aterabide demokratikorik emateko elkarrizketa politikoaren beharra aldarrikatu nahi dugu. Bakarrik Euskal Herriko kultura politiko guztien arteko adostasun berriek etorkizuneko elkar bizitza demokratikoaren zutoinak eraiki ditzakete eta. Gaurkoan, jendez gainezka dauden Bilboko kaleotatik,
Gernikako akordioak bildutako eragile politiko, sindikal eta sozialok deialdi zehatza egin nahi dizuegu. Honezkero, erabat berria den eszenatoki honetan, gure historia garaikidean aurrentaririk ez duen egoera honetan, Frantzian eta Espainian estatuen edo Euskal Herriko alderdi politiko guztien gainetik, gugeu Euskal Herritarrok giltza gara. Gugeu gara egoera berri honetan, agertoki berri honetan giltza bakarra. Nazioarteko konferentziak bake itxaropenari zabaldutako lehioa ez ezik, gugeu ate guztiak ere Paris pare zabaldu behar dizkiogu. Zabal ditzagun ateak beraz. Zabal diezaiezkiogun bakearen atea Euskal Herriari. Zabal diezaiezkiogun erabakitze eskubidearen atea Euskal Herriari. Zabal diezaizkiogun giza eskubide guztien atea Euskal Herritar guztiei. Gaur, Bilbon ikusi den bezala, asko gara. Asko gara eta oraindik ez gaude izango garen guztio. Askoz gehiago izan behar dugulako. Eta besteak mugi daitezen, ordea, Euskal Herritarrok haien atzean bultzaka behar gaituzte. Goazen beraz bultza egitera. Goazen bakeari ate guztiak zabaltzera. Heldutasunaren garaia da. Euskal